Arratsaldeon, hasi egingo naiz. Internetekin izan genuen aurreneko bildurra ziur aski izango da denbora galtzearena, ez, berezeki lanean. Baina egia da, jolas, apostu eta pornorako zituen aukerekin lastera seginela baita ere menpekotasun arazoetaz arduratzen. Eta gazteekin berezeki baita ere bakardadean erortzeko zuten arriskuarekin, ez, mundu errealetik kanpo. Gauzak ez dira ingaizki joan, seguraski, eta informazio teknologi berrien arrakasta haina handia izan da, azkenean egin duguna da internet bera mundu bihurtu, ez? Eta mundu bihurtu dugunez, egia da, baita ere, ara gure miseriak ere eraman ditugula, ez da, gure mundu fisikoko miseriak. Eta jazarpen, obsesio, baita delituentzako eremuak ere, modernizatu egin dira. Hombre, individualki tokatzen bazaigu olakoren bat, gogorra da, bereziki gainera zure mina publiko egiten delako, ez da. Baina, kontuan izaten baditugu, orain gutxi jakin ditugunak baita ere, garai batean gertatutakoak, Irlandan, USA, hemen bertan, izugarriak, seguraski ezin daiteke esan, ere, oraingo garai hauek, lehengoak baino askoz okerragoak direnik, ez da. Nola nahi ere, zalantzarik ez dagoena da, internetek gauza asko, onura handiak ekarri dizkiola gizarteari. Horretaz zioten baita ere, orain gutxi Barcelonan mobil nazioarteko biltzarrean, eta hori bera dio baita ere, Alierta jaunak, esperto batek, esanez, 3.500 milioi euro nahikoak liratekela, 3. munduko haur guztiak ezi eta lanbide bat emateko. Ez dira iritzi partikularra bakarrik, UNESCO, bera erakundea, horren atzetik dabil jasangarritasuna bestela ezin delako lortu. Eta helburuetako bat, erronkatako bat da, 2025erako biztanleri guztiari, mundu guztiari, gizateri guztiari, internet eskaintzea. Zer aldatu da, zer aldatzen ari da gizartean, informazio teknologian eskutik, hain garrantzitsua izateko. Aurrenik eta behin giza harremanak, ez? Sare sozialak, giza harremanetarako aukerak izugarri zabaldu dizkigu, bai ezagunekin, bai ez ezagunekin. Hainbestekoa izan da, eraldaketa adina ere ez dela oztopo izan erraminta hauek erabiltzeko, denak erabiltzen ditugu. Eta aurreneko aldiz, jende famatua eta interes publikoak pertsona arrunten sarean sartzela behartuak izan dira. Hain izan da, eraldaketa. Bigarren aldaketa handia legoke mundu fisikoaren gobernuari. Buruan sartu zaigu, egunero erabiltzen ditugun gailu, tresna edo eraikin guztiak ere autonomoak bihurtu behar ditugula, gizonik gabe lan egin behar dutela. Eta pixkanaka lorpenak, egia esan da, izugarriak izaten ari dira. Geroz eta gailu desberdin gehiago daude, humanoideak edo ez, bere kasa, hau da, programatu gabeko ekintzak egiten dituztena. Bizimodu berri honek badakaltzka baita ere arrisku berriak, ez? Bata, agian batzuentzat teorikoa, izango litzateke eguneroko funtzionamenduaren kontrola galtzea, lehen esan degunagatik. Badakigu robotak ez dutela mundua gobernatuko, eta hor dituzue bi labur metrailen erreferentzia, bata domotika liburuzkoa, holita da, baina ez dira akatsak benetan bildur ematen digunak, arrakasta baizik. Hau da, nun dago muga guk orain arte, botoi gorriak gu jarri ditugu eta sakatu edo sakatu guk erabaki dugu. Zer gertatuko da, erantzule zehatzik ez dauken ekintza edo erabakien aurrean. Komplikatua da. Presa handi bat irikitzen bada, ondoko basarretarreri izaurratuta bakarrik aizkorriko antenak esan duelako uboldea datorrela, zer gertatuko da. Lasai biziko gera jakingo dugu muga hori non dagoen. Edo Da Vinci batek adibidez,
noizbait zirujau batek baino gehiago jakingo du. Ze ez dirudi oso zaila, orain pulsoa dauka, baina ez dirudi oso zaila adibidez, tumore bat berak bakarrik gai izango den ebankuntza egiteko edo ez. Eta adimen artifizial aplikatuz, suposatzen da ikasi doala. Ikasketa hori beste Da Vinci bati emango dio, eta guk izango aldugu. Hauts, desente daude ja, hemen alarma gorria jarriz. Are eta gehiago ikerketak, epe luzerako ikerketak gainera, gai komplikatuak ikutzen ari diranaz, ez? Genetikari kompetentzia eginez, hortiken ere badaude proiektu, lehen ere krionizazioa egon zen, hau ere agian zientzia fintzian geldituko da, baino aurrerapenak nahiko importanteak dira. Bigarren arriskua agian ezagunagoa litzateke, aspaldi George Orwellek komentatu zuena, ez? Argi daukagu gaurko munduan, aztarnari gabe, aztarna utzi gabe, ezer gutxi egin dezakegula. Eta honek posible du gobernu bati edo jende gutxiri kontrol handi bat ematea. Kuriosoa da, ze gai hau, orain dela urte batzuk, askoz urduritasun handiagoa jartzen zuen jendean. Orain, badirudi, ohitzen ari garela, ez dakit mentes kriminalez eta olako programak ikusten dituzuen, baina hor dagoena ez da fikzioa. Hain azkar ezin da, baina posible da hor agertzen den personen jarraipena egitea. Bereziki Espainin, nortasun agiria dugunez. Egia da, jendea orain ez dala gehiegi honetaz arduratzen. Ez dola aztarna usteak hainbeste molestatzen. Zigor gabetasunak edo impunitateak askoz amorru gehiago ematen dulako. Baina pentsamentu hauek arriskutsuak dira. Egia da nola nahi ere, teknologiak berak aukera ematen duela pribatutasunean aritzeko. Hau da, ez da zaila, ez da erresa kontrolatzea. Informazio teknologiko sistema filtratzaile bat egiten baduzu, noizbait edonork egingo du baita ere antidotua. Gaur egun adibidez, legalki doain eta inolako arazori gabe, posible da, sare publikoa erabiliz, kide batekin pribatuan txateatzekoa. Hori oso posible da. Posible da, noski, me gusta gehiegi ez baditugu nahi. Me gustak eta pribatutasuna ez daude biak batera, ez? Eta horrelako mundua egiten ari gara. Hemen, bai, egia da, belaunaldi diferentzia ikusten dela. Pixkanaka gure gazteak, nahiz eta guk kontrakoa pentsatu, pribatutasunaz askoz gehiago arduratzen dira. Ni ziur nago 40 urtetik gorako edozein mobil galtzen bada, informazio asko ikusiko dela. 18 urte tiberako pertsona bati mobila lapurtzen badiote, ez diote ezer kenduko. Askoz arduratsuagoak dira. Egoera dual honetan, gu baino erosoago sentitzen dira. Hau da, badakite aztarna non nahi uzten dutela, baina gai dira, erabat pribatuak diren elkarrizketak edo harremanak izatea. Erabat pribatuak askotan, baita ere fisikoki ondoan dauketenakin. Eta hau litzateke urrungo gizarteak izan dezaken arriskua hemendiken aurrera. Ze orain arte informazio teknologiari esker mundua geroz eta hobeto ezagutzen dugu. Edozein lurralde, kultura, leku, Google Mapsekin gerturatu egin zaigu. Hemendiken aurrera agian kontrakoa gertatzen hasiko da. Orduzue esaten dute Googleek interneten dagoen informazioaren 5% bakarrik indexatzen duela. 5% horretan ere, hor soilik izugarrizko mugimendua dago, komunitateak, sare desberdinak, inoiz ezagutuko ez ditugunak. Betikoak jarraitzen dute, esanez, Twitterrean direla gehien jarraitzaile dutenak, baina hori merkea dalako da. Oraingo gazteak ez diete horiei jarraitzen. Oraingo gaztean ereduak ez ezagunak dira. Eta ez da bakarrik lehen bezala belaunaldi arteko desberdintasuna. Esan daiteke, 4 urtetik 4 urtera erreferentziak eta eraduak aldatzen ari dirala. Beraien artean ere aldatzen dirala.
kuadrillako liderra urrutian dute, eta mundua komplikatzen ari da. Horri, gehitzen badiozu, jarraitzaile desente ditugula nahi ez ditugunak munduan, errealitate virtualea, 10 segundun desagertzen den informazioa, ikusten dugu ez dela oraingo mundu hau, hain erresa ulertzen, geroz eta zailagoa dela zer gertatzen den. Eta, baita ere, zoritxarrez, ikusten dugu mundu errealean egin genituen edo ditugun gatazka edo arazoak errepikatzen ari direla baita ere mundu virtualean. Hau da, lurralde bakoitzak bere sare sozialak dituela. Eta batzutan nortasuna goraipatzeko, ala defendatzeko jaiotzen dana, baztertzeko ere erabil daiteke. Kontu ibili bar da. Bereziki gainera ikusita, naiz eta denak sarean egon, sarea atzean dagoen giroa, ultimamente ez dala hain ona. Eta informazio teknologia beraiek ere, ez dira laguntzen ari giro hori gehiegi hobetzen. Zergatik, kontrajarrizko ondorioak dituelako gaur egun informazio teknologikoak ekonomi desberdinetan. Gurean, zoritxarrez, asmakizun berrikuntza on bat dagoen bakoitzean, 2 aberats gehiago eta milaka lanpostu gutxiago dira. Hori horrela da, hori aldatzea oso zaila da. Beste ekonomietan, aspaldi konturatu ziren informazio teknologiak beraientzat urrea edo petrolioa bezala zirela, eta mugitzen ari dira. Egia da bere bizimodua askoz okerragoa dela, eta egia da baita ere badagoela oraindik diferentzia, baina portzentajean. Kontuan izaten badugu, adibidez, India bakarrik, Europa aina bidela biztanlerian, pentsatu zenbat ingenieri dauden. Eta txinatarren produktu kalitateakin despistatuta egongo gara, baina teknologian ez daude inolaz ere atzera. Ondo daude. Hau da txarra izatez, baina kontu eduki behar dugu, benetan zer datorkigun baita ere hortik, epe motzera. Ez da txarra, gainera, seguru aski gure aportazioa ez duela izan behar teknologia bakarrik. Guk hemen daukaguna hoberena da, ongi izartea, berdintasun maila, justizia, agian hori da guk eman behar diguna, eta ez hainbeste teknologo, ez? Bueno, eskerrik asko. Horrengo komunikazioarekin hasiko gara. Esker. Iraide Etxeberria toreko da, arreta soziosanitarioa eta hitz egiten. Kasu batetik prozeduratara. Hori, arratsaldeon, gu irati handago eta iraide gara, eta familia mediku egoiliarrakara biok, Deustu eta Errekaldeko zentruetan. Eta, kasu konkretu batetik abiatuta, arreta soziosanitarioaren gaian sakontzea interesgarria iruditu zaigu, gaur egungo egoera ikusteko, ezta? Orduan, hasiko naiz lehengo kasu kliniko batekin, eta gero teorian sakonduko dugu. Gure historiaren protagonista, 81 urteko emakumea da, alarguna, eguneroko egin arretarako independientea, eskizofrenia diagnostikatutako seme batekin bizi da, eta 2 nebarre baditu, baina beraiekin harreman nahiko gutxirekin. Orduan, 2011 urtean gure kontsultan agertzen da. Memoria arazoak dituela eta kezkatuta, berak dio ez diotuela mediku hitzorduak ondo gogoratzen, medikazioa ez du behar bezala hartzen. Gainera, aitortzen du semearekin arazoak dituela, elkarbizitza jasangaitza egiten saiola eta eguneroko egoeran arazoak dituztela. Urte berean, neurologoak ere ikusten du eta dementzia primarioaz diagnostikatzen du. Datorren urtean, 2012 urtean, ez da asko agartzen kontsultatik, telefono deiren bat edo beste, hitzorduak gogorarazteko. Baina 2013an berriz ere kontsultan agertzen da, berak azaleko arazo bat duela, kezkatuta dago. Orduan, aprobetxatzen du familia medikuak, kontsultara bueltatu dela, bere etxeko egoerari buruz berriz ere galdetzeko. Berak dio semearekin gero eta arazo gehiago dituela, ez direla ondo konpontzen, gainera aitortzen du 2 egun egon dela etxetik kanpo, berarekin izandako arazorekin,
Orduan, egoera ikusita, iruditzen zaioa medikuari, gizarte langilearekin kontaktuan jartzea proposatzea emakumeari. Emakumea ados dago, esaten du baietz, laguntza onartzen du, baina bera joango dela, nahiago duela bere semearekin arazorik izateko bera joatea. Emakumea ez doa. Orduan, denbora bat pasatuta, aste batzuk, famili medikuak emakumea ados zegoelez, iruditzen zaio, erabakitzen du gizarte langileekin kontaktuan jartzea. Gizarte langileak emakumearekin kontaktatzen dute, dauden baliabideak eskaintzeko, eta menpekotasun balorazioa egitearen beharra ere eskaintzeko, baina emakumeak momentu horretan atzera botatzen du dena, esaten du ez duela nahi, berak ez duela laguntzarik nahi, eta ezetz dio. Hurrengo urtean, osoko batek aditu du, eta nebarrebak ere berri dute egoerari buruz, eta egoera gero eta txarragoa denez, berriz ere familiakoak erabakitzen dute gizarte langileekin berriz ere kontaktuan jartzea, egoera gero eta txarragoa dela ikusiz, ezta? Orduan, erabakitzen dute azkenean emakumearen etxean agertzea, bai medikua, gizarte langilea eta emakumearen aizpa batekin ere. Egoera ikusita, emakumeari berriz ere laguntza eskaintzen zaio, eta esaten du, baietz oraingoan laguntza onartzen du, eta erabakitzen dute ospitalean ingresatzea. Bertan egon da ostean, alta etxera doanean, egoitza pribatura doa, baliabide ekonomikoak dituelako. Orduan, guk lehenengo burura atorkigun galdera, edo egiten dugun galdera da, arreta soziosanitarioa beharrezkoa den kasu honetan. Eta, ikusi denez, bai, ez da, gure ustez ere bai. Orduan, zer da arreta soziosanitaria, edo zer definitzen du, osasun arazo larriak direla eta eginkizunen arloko mugak edo gizartetik bazterturik geratzeko arriskua dela eta pertsona batzuek behar dituzten zainketak izango dira, ez da? Bai osasun arreta eta gizarte arreta aldi berean biltzen dituena, koordinatu eta egonkorra eta arreta jarraituaren printzipioarekin bat datorrena. Helburu orokor bezala izango da menpekotasun egoeran edo arriskuan dauden pertsonek arreta hobetzeko ematen den laguntza edo eskuartze bateratuak egiteko konpromiso hartu duten hainbat profesionalen arteko jarduera koordinatu eta bateratuaren bitartez. Eta helburu zehatzen bezala, prebentzio ekintzak garatzea, detektatutako kasuetan eskuartze bateratuak hartzea, zainketen jarraipena bermatzea, eta tresnak sortu eta irizpideak adostu, lenguaia bateratu bat erabiliz. Orduan, berriz ere gure kasura bueltatuz, galdetzen dugu eta zer egin da kasu honetan esandakoari buruz? Arreta soziosanitario beharra detektatu da, hori bai, gizarte zerbitzuekin ere kontaktatu da. Emakumearekin hitz egin da, laguntza eskaintzeko, eta berari azaldu zaio dauden baliabideak. Beste profesionalekin, hau galdera ikurarekin jarri dugu, semearen familia medikuarekin ere kontakturen bat izan zen, eta hor daude semearen psikiatra, ez dakit kontaktatu ahal izango zen, edo ez. Eta familiakoekin ere kontaktuan jarri gara, ezta? Eta zerbait ezberdina egin ahal genuen, edo zerbait gehiago, gure ustez ere bai, ezta? Behar da, emakumearen garapen txarra aurre ikusi, semearekin kontaktuan jartzen saiatu, hau aleinean, igual, kasu honetan ez da inerreza, ezta? Psikiatra ere esku hartzean implikatu, borda duda izango zen, beste familiakoekin edo hurbilekoekin, harinago kontaktuan jartzen saiatu, jarraipena, bizitak aleinean, elkarrekin egiten saiatu, gizarte langileak, eta medikuaren artean, jarraipena ondo esarri, nork eta nola egingo duen argi izanez, eta esku hartzea sistematizatu. Eta irudi honetan, pizkat berdina saldu nahi dugu, ezta? Azken finean, arlo desberdinak, osasun zerbitzuak, gizarte zerbitzuak, familiakoak, edo beste eremu batzuk, era koordinatu batean lan egitea, emakumearen, gure pertsonaren egoera hobetzen saiatzeko, azken finean. Eta nola lortuko dugu hau? Protokoloak eraikiz. Protokoloetan zehaztu behar duguna izango da, hor dituzunak, ezta? Helburua konkretua edo zein den helburua argi eduki, sede populazioa zehaztu, zeintzuk izango diren protokoloren barnean implikatutako erakundeak eta beraien arteko komunikazio bideak zeintzuk izango diren ondo edo argi izan, guztion ezagutzea barneratzea, denok bide eta prozedura mankomun batzuk erabilditzagun protokoloan barne, eta jarraipenak eta denborak ere argi izan eta ondo zehaztu. Azken finean ditugun baliabideak hori asko dira eta desberdinak dira, hori ikusten duzuen bezala, hori jakingo duzuen bezala, telelaguntza, edo adineko egoitzak, edo diru laguntza bat,
hainbat dira, orduan hauek ezagutu behar ditugu, jakiteko zeintzuk ditugun gure esku eta zein den egokiena gure pertsonaren egoera hobetu ahal izateko. Bueno, eta jabukatzen joateko ondorio bezala, ateratzen duguna izango da, bat, lehenengoa, arreta soziosanitario beharra lehenengo da ben detektatu egin behar dela. Prebentzio lan gehiago egin beharko dugu, garapena aurre ikusiz, balibideak ezagutu jakiteko zein den egokiena, lan koordinatua eta sistematizatua esarri arlo desberdinetako profesionalen artean, eta jarraipen plana argi eduki jakiteko nork eta nola egingo duen, ez beratzeko akubatora idean, jakiteko nola egingo den, ez da? Zen, azken finean, pertsonak izango dira gure arretaren ardatza, eta pertsona bakoitzak dituen premia sanitario, sozial edo soziosanitario aldetik zein profil duen kontutan edukita, erantzun nota konkretu bat emango diogu. Ez da, beti ere erantzun hori antolatu, eraginkor, ekitatiboa eta iraunkorra izanik. Eta, azken finean gure bete beharra izango da, hau egiteko guztion artean koordinatzea. Eskerrik asko. Mila esker Iraide, galderaren bat dakazue? Behin batzar baten egon nintzen medikuekin eta ginen elkarte autonomokoak, Nafarrokoak, eta konturatu ginen, arreta sanitarioa eta soziala oso ezberdina zegoela, eta egon ginen ordu erditz egiten, hau Foru Aldundikoa eskumena dela, Jaurlaritzarena dana, Osakidetzarena da, Osasun Sailaren dana. Zu ze ustuzu hori buruz? Kriston Galematiaz bat dago horren inguruan. Bai, nik hori eta guk azaltzen duguna, edo guk biok hori gure izan dugu apur bat berrikusi edo, hori uste dugu denak koordinatuta edo, bidea mankomun baten eta guztion artean komunikatu egin behar dugula. Guztiok bide berdinetik eta azken finean helburua izan behar da pertsona horren egoera hobetzea edo hobetzen saiatzea. Eta nik uste dut hori egin beharko dela koordinatu guztion artean, guztiok bide komunea. Baina zuen ambulategian gizarte langilerik dago? Kontaktatzen dugu beraiekin, bai badaude, eta beraiekin kasuak, baina hori ondo gongo litzateke nire ustez, igual bilerak egitea, guztion artean igual kasu konkretu bat badago edo hitz egiteko eta jakiteko hori esan dugun apur bat argi edukitzeko zein izango den pertsona konkretu horren egoera eta zein baliabidek lagunduko dion eta gero batez ere jarraipena, askotan igual hasten gara hori detektatzen edo esku hartzean, baina gero igual ez dago argi zeinek egingo duen jarraipena eta nik uste dut hor dago apur bat lan egin behar den eremua, ez dakit. Mila esker Iraide. Hortik galdera bat dago. Bai. Hori da, bai. Eta horretan. Bai, nik uste dut hori dela igual lehenengo bidea hasteko kasua komentatzen eta gero Bai, gu bere, nire osasun zentroan bere horrela kontaktatzen duzu konsultan o presentzial horren bitartez, eta gero, nik ez dakit, nik egoiliar bezala egia esan, ez ditut kasuak, nik eraman, baina bueno, da nire iritzia, uste dut ondo gongo litzatekela, hori da. Mila esker zure iritziaretik, eta orain hurrengo komunikazioa goizean erdi aurkezpen bat egin dute, hitz egin dutenean iatrogeniari buruz, guk eragindako menpekotasunei buruz, eta gaur hitz egingo du Aitzanek, benzodiazepinak lehen mailako arretan, preskripzioa egokia egiten aldugu, hori da galdera. Atxaldeon, ni Aintzane Zubeldia naiz, Beraungo Osasun Zentroko egoiarretako bat, eta guk benzodiazepinai buruzko ikerketa txiki bat indu, bai. Orduan, dena dakiguna da, benzodiazepinak gehien erabiltzen diren farmakon artean daudela, bai,
Eta honen erakusgarri da, 2012 Espainian nintzen osasun inkesta nazionalan arabera, populazioan 6,9ak lasaigarrik edota loiteko pilulak hartu zituela azkeneko 2 astetan. Eta gainea, 75 urte baino gehiagoko emakumetan, zifra hau 26,6 igote zaigu. Oain, lehengo urteko Jesus, zifra batzuk edo lehengo urteko ranking bat argitaratua da izan da Donostialdeko esin, eta hor ikusi daitekena da, 3. postun gehien kontsumituta daun farmakoa lorazepana dela. Eta gainaz, kontun hartzen baditeu, lehenengo 25 farmako kontsumituenen arten, 5 benzodiazepinak dira. Horren, bakigu benzodiazepinak oso eraginkorra diela, oso eraginkorrak eta balio duena diela, gida desberdinetan bere indikazioak garbi agertzeie eta baita ere iraupena behan gomendiokine garbi azaltzea. Baina ohikoa edo normala izatea iraupena askotan luzatzea. Eta baita ere publikatuta dago artikulu desberdinetan nola iraupena luzatzeke albo ondorio batzuk edo ondorio batzuk sortzen ditula. Ondorioen arten gehien ikusi dienak dependentzia da, oroimen arazok eta dementzia arriskua aragotzea, erorketak eta aldaka hausturak, trafiko istripuan probabilidadiare handitu iteu, eta hilkortasun tasa orokorrende areagotu itea. Orduan, hau dena jakinda, guk egoiarrak nahi genuna zan, gure zentron ematen zan egoera aztertu ego jakin. Orduan, guk finkatu genituen helburuk izan zien, benzodiazepinen preskripzion ezaugarrin azterketa bat itea, zergatik preskribitzen zan, zeintzen printzipio aktiboa eta iraupena aztertzen. Eta bigarren maila batean, baita ere jarraipenaren balorazioa egin genuen. Indako ikerketa, behaketa bidezko ikerketa deskriptibo bat izan da, eta ikertutako pazientek izan da, presbiden, 2014an, benzodiazepina bat edo gehiago, edo zeta hipnotiko bat preskribituta zuenak izan dira. 4 kupo hartu genitun, eta 4 kupoitatik 248 pazienteko lagin bat atera genuen. Guk definitu genuen kanporatze irizpidea izan zen, gaixotasun mental larriak izatea. Orduan, aldagai desberdinak aztertu genitun, gero emaitzetan aztertuko diteunak, eta informazio iturria historia klinikoa izan zen osabide apen. Orduan, lortutako datun arabera, beraungo osasun zentroan esan, benzodiazepinen preskripzion prevalentzia 22,6koa dela. Azkeneko publikaziotan agertu dien aldizkari desberdinetan, Espainian 6-10 bitarten kokatzea prevalentzie. Orduan, gure gaixoen batazbesteko adina 59 urtekoa da, eta gehien bat emakumeak die. Preskriptuta daudenen 164 emakumeak dira. Preskripzioari lotutako diagnostikoa aztertzean, aipagarriena eta dudari gabik ezgarriena da, arrazoi nagusia ez dakigula. O ez dakigu, o ez da berregistratuta. Ezin da bilatu inungo historia klinikotan. Eta arrazoia dakigunean, antxetatea da nagusia, eta gero depresioa eta insomnioa. Beste zati garrantzitsu bat gutzakore izan, polimedikazioa. Benzodiazepina hauek hartzen dituzten gaixoak, aber zenbat farmako kroniko hartzen zituzten, benzodiazepinak barne. Horren, 160an ikustea 5 pilula baino gutxiago hartzen dituztela, baina ia hortik aurra 125,80 adibidez, egunean 5-9 pilula kroniko hartzen dituzte. Bataz beste kontsumitzen duten benzodiazepina kopurua 1,3koa da. Eta gure ikerketaren zati handiena iraupenari buruzkoa da. Horren, ikusi da preskripzioan ia 70ak urte baten baino gehiagon duela preskribituta benzodiazepina hori. Eta urte bat baino gutxiago kontsumitzen dutenen artean, da 131ia, bataz besteko asteak 15 aste diala. Eta gero, desglosatze badeu, benzodiazepina bakarra hartzen duten kasuak aztertzen baditugu, guk ezarri genuna izan zen, iraupen egokia 12 aste baino gutxiago izatea. Orduan, iraupen egokia soilik 22,3an ematen da. Oda, 1,78ak 12 astez baino gehiago du preskribitua benzodiazepina edo zeta hipnotikoa. Printzipio aktibari dagokionean, nagusiena lorazepana da. Eta esan lehenengo 5 printzipio aktiboak badatozela Donostialdeko esin agertutako farmako preskribituenen zerrendarekin. Gero egin genuena zen, aldagai desberdinak gurutzatu, ber zer nolako datuak agertzen ziren ikusteko.
Orduan, garbi ikusten dena da, preskripzioaren arrazoia edozein izan da ere, emakumetan gehiago preskribitzen dela. Bakarrik, erlaxatzaile bezala ematean eta desabituaziorako erabiltzan, horietan bai gizonezkoetan gehiago preskribitzen da, baina bestela emakumetan. Sexuarekin jarraituz, baita ere, iraupena edozein izan da ere, emakumetan gehiago preskribitzen da. Berdin dio, zer nolako iraupena. Eta gainera urte bat baino gehiagoz preskribituta dutenen portzentzaia ikusiz, emakumena ia bikoitza da. Beste gurutzaketa bat izan zen, arrazoia eta adina aztertzea. Orduan, desabituaziorako ematen denean, gaixo hauek dira gaztenak, eta insomniorako erabiltzen denean, gaixo hauek dira zaharrenak. Iraupena eta adinaren artean, benzodiazepinen iraupena zehen bat eta luzeagoa izan, gure gaixoak gero eta zaharragoak dira. Iraupena eta preskripzioaren arrazoia, horra aipagarriena da, iraupen motza ematen denean, hau da, 4 aste baino gutxiagoko iraupena ematean, erlaxatzaile muskular gisa preskribitzen dugula, eta urte bat baino gehiagoko iraupenan aldiz, ez dakigula zergatik preskribitzen dugun. Orduan, gehien iraupen luzena dutenak ez dakigu zergatik hartzen duten. Eta dakigunean, antsietate eta depresiorako erabiltzen da. Printzipio aktiboa eta arrazoiari dagokionean, berdin dio zergatik ematen dugun, lorazepana ematen dugula. Insomniorako bai, orduan, lormetazepana gaientzen dela, baina bestela, arrazoia edozin dela ere, lorazepana erabiltzen dugu. Erregistroen kasuan, 20% bakarri dago, esplizituki historia klinikoan jasota, zein den gure asmoa, segimentua nola izango den edo zer egingo dugun. Eta behin benzodiazepina preskribitu dugunean, 70%an ez da modifikatzen. Hasi izan bezala, jarraitzeu. Gero saiatu ginean baita ere eragin desiragaitzak erregistratzen, baina oso gutxi azaldu zaizkigu. Ez dakigu ez diren erregistratzen, edo guk ez ditugu ondo bilatu, edo ez dira asko agertu. Gehien bat zorabioa eta oroimen arazoak agertu dira. Orduan, laburbilduz ondorio bezala, esan, kasuen laurdenean, 27%an, ez dagoela argi edo ez ezaguna dela zergatik preskribitzen ditugun benzodiazepinak. Eta historia klinikoan erregistratuta dagoenan, antsietateagatik preskribitzen ditugula. Lorazepan, diazepan eta lormetazepana direla gehien erabiltzen ditugunak, eta hau bat datorrela Donostialdeko esiko datuekin edo zerrendarekin. Antsietate, depresio eta insomnia bezalako diagnostikoa, da urte bat baino gehiago preskribituta duten paziente gehienak emakumeak direla. Orduan, gure irudian gehien badie, 59 urte inguruko emakumeak, ez dakigula zergatik benzodiazepina hartzen duten, eta gainera urte betez baino gehioz hartzen ari dienak. Gero, bierenak baino gehiago iraupen desegoki badu, 12 aste baino gutxiago edo gehiagokoa kontuan hartuz, eta iraupena zenbat eta luzeagoa gure gaixoak gero eta zaharragoak direla. Eta jarraipenari dagokionean, 20%an soilik dagoela jasota historia klinikoan, eta bierenean baino gehiagoan ez dela preskripzioaren inolako modifikaziorik ematen. Orduan, guk azken finean ikerketa hau indeu bigarren fase baten pentsatzen. Literaturan oso ondo definituta dago, nola abusatu egite deula, gehiegi erabiltze diteula, orduan gure asmoa zen bigarren fase bat itea, depreskripzio fase bat itea, eta horretarako nahi genuna zen jakin, gure osasun zentroan zer nolako egoeran geuden eta zer nolako preskripzioa egite zen, akatsak eta detektatzeko. Eta hoxe izan da dena. Ni eskera itzene, galdereik badago? Bai. Bai, okorrean oso da interesgarriak. Nik ikusten dudana eta prestatuko lizerak ez zuen iritzia atintzak egin duzulako ikerketa. Ez galdera zen, argi dagoena, preskripzioaren luzapena guztiz anormala dela, parametro guztiak dutaratu, eta badirudi zuzenean lotuta dagoela, alde batetik, ez dagoela argi edo gutxienez medikoa ez du bete betikizuna jartzeko zergatik edo zein zen diagnostikoa, eta batez ere, nire beste sortik adierazten duena da, askotan ere adierazten duguna, jarraipenaren falta dagoela. Hau da, edozin gauzagatik, ezke txarto egiten dut, ezke gauz sentitzen ez apur bat txarto.
Benzoiazepina bat ematen dugu gaixoari, eta hasten dugu gaixoa. Eta gaixoa batez ere zaharra bada, benzoiazepina eman didate, jarraituko du bizitza osoan benzoiazepina emoten. Horregatik, badirudi, horregatik nagusiena esateko, bueno, arrazio bategatik jartzen duzu benzoiazepina, baina bueltatu handik, aste batera, bi astera, jarraitu emate egiteko, ia jarraitu behar duen edo ez. Hori da ematen duena, ez? Guk ikusi genuen akatsik handina, erregistroa eta hasieran gaixoei esplikatzea zertako jartzen den, nola izango segimendua eta gure plana, ez diozut dena esplikatuko, baina bai pixkat behakin hitzein bai. Eta proiektu hau egiten hasi ginenen eta gure ambulatorion aurkeztu genuen da dena, medikoak bai intzen sensibilizatu bezala eta bai eman da aldaketa bat bezala de oain preskripziok bai die egokikok zentzu hortan behiratzeie edo bintzat arduratuzu jarri dezun farmakoi zer nolako eragin ekiteion, ez dion iten, balioun, ez dion balio, edo azkenen ez da jartzeatik jarri. Azkenen zu jarrizun gauz bada, vigilatu inbarra dona. Eta ikerketa honek bai balio izan digu kontzientziatzeko ambulatorion hobetu inbar diela gauzek, dudik gabe. Beste galderarik? Beraz, preskripzioa ez dugu ondo egiten. Ez. Beraz, gu menpekoak sortzen ditugu. Bai. Ergo? Eta albo ondoriokin. Vale, mila esker. Urrengo asko komunikazioa neurozientzia saileko Irantzu Rikok emango du eta bere hitzaldiaren izenburua izango da ingurune aberestuak ezagutze oroimena, koordinazioa eta hipokampo plastikotasuna berreskuratzen ditu nerabezaroan alkoholarekin trataturiko C5-6BL6 zaguetan. Hau zerikusia dauka gaur goizean mintegik aipatutatako botoioiarekin. Gezurra badiru de... Arratsaldeon guztioi, ni Irantzu Riko naiz, Pedro Grandesen taldeko kidea. Euskal Herriko Unibertsitatetik gatoz, zehazki medikuntza fakultateko neurozientzia saietik, eta jardunaldi hauetara ekarri dizuegun gure lanaren izenburua eta aurkezpena hauxe duzu. Ingurune aberastuak, ezagutze oroimena, koordinazioa eta hipokanpoko plastikotasuna berreskurarazten ditu nerabezaroan alkoholarekin trataturiko C5-7BL6 zaguetan. Alkohola mendekotasun handia sortarazten duen sustantzia psikoaktiboa da eta argazkiak erakusten duen bezala mundu osoan zehar kontsumitzen den droga da. Honen inguruan, gaur egungo gizarteak gehien keskatzen duen arazo larrienetako bat, alde batetik da, badingabeko gazteak gero eta lehenago hazten direla daten, eta bestalde alkohol kontsumo horrek dakartzean kalteak edo ondorio latzak. Kalte horiek murrizteko, martxan jarri dugu laborategian hildo berri bat, non ingurune aberastuak proposatzen ditugun terapia bezala. Ikusten duzuenez, ingurune aberastuko kaiolak, ohiko laborategi kaiolak, baino pixkatxo bat handiagoak dira, eta bertan jostailuak, aldapak, tunelak edo ariketa fisikoa egiteko gurpilak kokatzen dira. Zer lortzen dugu honekin? Animalien zentzumenen kitzikapena, animaliak ariketa fisikoa egitea, eta bide batez gizarte elkarrekintza ere areagotu egiten da. Beraz, baldintza honen ondorioz, garunean hainbat aldaketa anatomiko, molekular eta funtzional ematen dira. Besteak beste, neurogenesia edo gliogenesia, sinapsien kopurua handiagotu egiten da, faktore neurotrofiko ezberdinen adierazpena ere sustatu egiten da, eta guzti honek eraginkortasun onuragarri bat dakar bai ikas ahalmenean zein oroimen prozesu ezberdinetan. Beraz, gure ikerlanari hasiera emateko 3 talde esperimental ezberdin erabili genituen. Talde kontrol bat, nun gure animaliek ur tratamendua jaso zuten eta beti baldintza normaletan hasi ziren. Bigarren talde bat, kasu honetan animaliek alkohol tratamendua jaso zuten eta ere baldintza normaletan hasi ziren. Beraz, 2 talde hauek alderatuz, jakin ahal izango genituzke alkoholaren efektu horiek edo. Eta hirugarren talde bat, nun animaliek ere alkohol tratamendua jasotzen duten, baina tratamendua amaitu eta gero sartzen ditugu ingurune aberastuko kaiola berezi hauetan. Zertan datza alkohol tratamendu hori? Lehenik eta behin, nerabezaroan 4 astetan zehar ematen den alkohol protokolo bat da.
Asteko lehenengo 3 egunetan, saguek 2 ordu segidan egon zitezken alkohola 100% edaten, asteko 4. egunean edate tarte hori 4 ordutara luzatu egiten zen, eta asteko tratamenduko azkenengo egunean odola atera genien saguei bustaneko alboko zainetik. Ondorengo 2 asteak, hau da, helduaroan, abstinentzia denboraldi bezala hartu egin ziren, nun aprobetxatu genuen sagu horiek ingurunea beraztuko baldintza horietan sartzeko. Beraz, alkohol tratamendu honen helburua edo xedea izango litzateke gaur egungo gaztek edaten duten botelloiaren eredu hori saguetara egokitzea nerabezaroan, eta gero helduaroan teknikaz berdinak erabiliz edo aztertu nerabezaroan edandako alkohol kontsumo horren efektuak maila ezberdinetan. Eta horretarako teknikaz berdinak erabili ditugu. Portaera proben barruan, objektu berrien proba eta rota burutu ditugu, baina horretaz gain ere teknika biokimikoak eta elektrofisiologikoak erabili ditugu. Lortutako lehenengo emaitzek, guk esarritako alkohol protokolo hori baliagarria dela baieztatu zuten. Alde batetik daukagu alkohol kontsumo totala, hau da, gure animaliek tratamenduan zehar edan dutenaren bataz besteko bat, eta bestalde daukagu etanol kontzentrazioa odolean. Eta ikusten duzuenez, alkohol taldea kontrolarekin alderatuz, etanol maila adierazkorragoak adierazi zuten. Hementxe jarri izkizuet 2 bideo ikusteko ezberdintasuna kontrol taldea eta alkohol taldearen artean. Hementxe daukagu sagu baten portaera tratamendua jasota gero, ikusten duzuenez nahiko bizia da, nahiko txomugitzen da. Eta bestalde, daukagu sagu baten portaera alkohol tratamendua jasota gero. Askotan begi biztaz ikuste ditugu alkoholaren efektuak, kasu honetan mozkorturik. Ezagutze oroimena, objektu berrien probaren bitartez aztertu genuen 3 egunetan zehar. Lehenengo 2 eguna, animalia eta aparatuaren arteko hitze prozesu bezala hartu ziren, eta 3. egunean, lehenik eta behin entrenatze prozesu bat egin zitzaien animaliei, non 2 objektu guztiz berdinak erakusten genizkien hauek esploraz ezaten. 4 ordu eta gero proba egiten zen, eta horretarako lehen esploratutako objektu horietako bat berri batengatik aldatu egiten genuen. Beraz, aurretik jakin da saguek objektu berrietara joateko tendentzia badakatela, jakin ahal izango genuke zein animalik ezberdintzen zuten objektu berria eta zaharraren artean. Eta ze emaitza lortu genituen. Objektuen esploratze denboraldi totalari dagokionez, ez genuen ezberdintasunik topatu, ez entrenatze prozesuan, ez probagunean talde kontrol eta alkoholaren artean, baina animalia barneratzen genituenean ingurunea beraztuko baldintza hauetan, esploratze denboraldi horiek adierazkorrak egiten ziren. Bereizketa indizea analizatzerakoan, ikusten duzuenez, talde kontrol eta alkoholaren artean ezberdintasun nabarmenak daude, horrek zer esan nahi du. Alkohola daten duten animaliek ez dutela bereizten objektu berria eta zaharraren artean. Baina ezagutze oroimen hori berreskuratu egiten zen animaliak ingurunea beraztuan haztean. Koordinazio motorea, rotarrot izeneko aparatuaren bitartez burutu genuen, kasu honetan ere, entrenatze prozesu bat egiten zaie animaliei, bideoan ikusten den bezala, eta entrenatze prozesu horretarako guk esartzen dugu abiadura finko bat eta animalia mantendu behar dira rotarrotaren gainean. Probagunean berriz, abiadura motel batekin hasten dira eta gutxinaka juten gara abiadura hori askartzen animaliak aparatutik jauzi arte. Beraz, proba honetan 2 parametroz berdin neurtzen ditugu. Alde batetik latentzia, hau da zenbat denbora irauten duten animaliek aparatuaren gainean, eta bestalde abiadura, zein abiadurarekin jausten diren aparatutik. Zer behatu genuen? Alkohol taldea kontrolarekin alderatuz, animalia hauek gutxiago mantentzen ziren rotarrotaren gainean, baina horretaz gain abiadura motelago batekin jausten ziren aparatutik. Baina, berriro ere, koordinazio motore hori berreskuratu egiten zen animalia baldintza berezi hauetan sartzerakoan. Eta oraintxe laboratigian burutzen ari garen beste portaera proba da orekarena. Hauxe da erabiltzen ari garen aparatua, proba hori burutzeko, eta xe da helburua izango litzateke animalia makilaren alde batetik bestera pasatzea, makilatik jauzi barik, ez? Hemen ere, entrenatze prozesu bat egiten zaie animaliei,
kasu honetan animalia ingurunea aberastukoa da, eta ikusten duzuenez, entrenatze prozesurako erabiltzen den makila loditsua da, baina gero, probagunean makil hori askoz ere finagoa da. Orduan, oraindik bakarrik behin-behineko emaitza ditugu, baina, aditzera ematen dutena da, alkohol taldeak kontrolarekin alderatuz, animalioiei gehiago kostatzen zaiela makilaren alde batitik bestera pasatzea, eta horretaz gain, askoz ere gehiago irristatzen dira edo behaztopatzen dira. Baina, badirudi, ingurune aberastuak oreka hori berreskuratzen duela. Behin portaera probetako emaitzak ikusita, hurrengo pausua izan zen, BDNF faktore neurotrofikoaren proteina maila hipokampoan neurtzea. BDNF-a, angiogenesia, neurobabesa eta neuroerreskatea sustatzen ditu. Beraz, nahiko interesgarria suertatu zitzaigun proteina honen maila hipokampoan neurtzea. Zer ikusi genuen? Gure alkohol taldea kontrolarekin alderatuz, BDNF proteina mailaren murriztapen bat erakusten zuela hipokampoan, baina galera hori berreskuratu egiten zen animaliak ingurune aberastuan hastean. Eta azkenik, aurkezpenean zehar azaldu dugu, hipokampoarekin erlazionatutako oroimen prozesu horiek kalteturik daude alkohol taldean. Eta horretaz aparte, transmisio sinaptikoko kitzikatzailearen ere esperimentuak egin ditugu eta ikusi dugu alkohola edaten duten animaliek kalteturik daukatela. Beraz, otu zitzaigun hurrengo pausua izan zen plastikotasunaren inguruko ikerketak ere egitea. Eta zehazki, epe luzeko depresioaren ikerketa sakona egin genuen. Epe luzeko depresioa plastikotasun mota bat da, eta deskribatuta dago, eta guk lortu duguna ere, da kontrol taldea baldintza normaletan epe luzeko depresio hori adierazten duela. Ze gertatzen da animaliek alkohola edaten dutenean? Epe luzeko depresio hori galdu egiten dela. Hau da, plastikotasuna desagertu egiten da. Eta ze gertatzen da edan da gero sartzen ditugunean ingurune aberastuko baldintza horietan? Epe luzeko depresio hori berriro agertzen dela. Hau da, azkenean plastikotasun hori berreskuratu egiten da. Beraz, hildo honetatik jarraitu genuen ikerketak egiten eta lortu ditugun azkenengo emaitzek aditzera ematen dute plastikotasun hori endokanabinoideen bitartez bideratuta dagoela. Eta horren inguruan interesat baldin baduzu edo, poster bat ekarri dugu ere alkoholaren efektuei buruz eta alkohola eta sistema endokanabinoidearen erlazioari buruz, eta animatzen zaituztetara joaten oso interesgarria dira emaitzak. Eta azkenik, diapositiba hau jarri dizuet, ikusteko eta jakiteko estatu mailan hainbat leku existitzen direla non ingurune aberastuko baldintzak erabiltzen dituzten garun lesio ezberdinen tratamendurako. Alkoholismoaren kasuan, oraindik terapia ez dago oso garatuta, horregatik atea zabal ikusten dugu bideo honetatik jarraitzeko ikertzen edo. Eta hoxe dana. Mila eskari, erantzu, galderarik behar? Koldo? Diseinuan faltan botatzen dut laugarren talde esperimentala, hau da, zagu kontrolak ingurune aberastuan. Ze jakiteko zer eragina dauka ingurune honek alkohol hartu duten zaguekin, jakin beharko genuke ze eragina dauka berez zagu kontroletan. Arrazoia daukazu, laugarren taldea ere eginda daukagu. Gertatzen da, jardunaldi hauetara bakarrik ekarri ditugu 3 talde ikusteko berez ingurune aberastuko efektu horiek, ez? Baina egia da, laugarren talde bat eginda daukagula eta gutxi gora bera ateratzen da beste ingurune aberastuak gehi alkoholaren talde horren bezalakoa edo. Emaitzak antzerakoak dira. Ingurune aberastuak ez zuen eragin berezirik edo signifikatiboki konparatuta kontrolekin alkohol hartu duten zaguekin. Ez. Beste galderarik? Zer iruditzen zaizu hori neuroplastizitateko azkenengo datu horiek, hori oso interesgarria da, gero etorriko dira Gordizeko langileak, neurorehabilitazioan dabiltzatenak, eta azken hor, ikerketa lerro horretan zer espero zuen, zer ikusten ari zarete?
Justo plastizitatean. Plastikotasunaren inguruan edo. Berreskuratzen, kasu honetan ikusi duguna da berreskuratzen dela, ez? Azkenien alkohola edaten dutenean desagertzen da plastikotasun hori, baina gero berriro agertzen da animaliak sartzen ditugunean ingurune aberastuan. Gero ikusiko zuen posterrean eta nola dagoen bideratuta, farmakoak ere erabiltzen ditugu elektrofisiologian eta kasu honetan AM451 erabiltzen dugu blokeatzeko sebe baten antagonista bezala eta ikusten duguna da kontrol talde hori ikusten da epeluzeko depresio hori galdu egiten dela. Orduan ikusi dugu bideratuta dagoela endokanabinoideen bitartez edo. Eta esperimentu gehiago daude azaltzeko eta. Mila esker, beste galderarik? Bueno, eskerrik asko. Orain Gorliz Ospitaleko errehabilitazio terapien unitatetik zaindaria zaintzen izenburuko komunikazioa emango digut. Hizlaria Garazi Garmendia izango da. Kaixo. Nire izena Garazi Garmendia da eta zaindaria zaintzen izenburua duen aurkezpena egingo dizuet. Esan bezala, gu Gorliz Ospitaleko langileak gara, fisioterapeuta, zehazki, eta ez dakite dono jakongo duzuen, baina Gorlizeko ospitalea garun lesioa duten gaixoen erreferentziazko ospitalea da, eta honek suposatzen du, askotan menpekotasun handia duten edo ezgaitasun handia duten gaixoak izaten direla, orduan. Hauen zainketak askotan osasun langileoi suposatzen diegu gainkarga handia edo esfortzu handia. Eta langileon artean, fisioterapeuten artean komentatzen eta apur bat honen inguruan hausnartzen ari ginela, pentsatu genuen oso baliagarri izan zitekela jarrera higieneko egokien inguruko kurtsoa eskaintzea bertako osasun langile ezberdinei. Kurtso honen helburu nagusiena izango litzateke, alde batetik osasun langileak bizkarrezurraren inguruko anatomia, fisiologia, biomekanikaren inguruan estea, baina batez ere hemen ez da azaltzen, kontzientzia sortzea zein garrantzi duen jarrera higieniko egokiak erabiltzea gure lanpostuetan. Etorkizunean izan ditzazkegun arriskuak, lesioak eta saiesteko. Azpi helburu bezala ere, noski kurtsoa ematean, erakutsiko liratezke, zein lesio sortzen diren batez ere, edo hauek ezagutaraztea, jarrera higieniko ezberdinak ezagutzera ematea bai lanpostuetan, eta baita egunerokotasunean ematen diren jarduera ezberdinetan, eta azkenik bai indarra eta malgautasuna lortzeko ariketak ezagutzea. Orduan, zertan datza edo zertan oinarritu genuen kurtsoa, 3 bloke ezberdinetan banatu genuen. Hasierako blokean, 2 ordukoa izan zen, eta banatzen zen bai alde teorikoan eta alde praktikoan. Alde teorikoari dagokionean, azalpen txiki bat ematen zen, bai bizkarrezurraren azalpen anatomiko eta fisiologikoari buruz, baita biomekanikoa ere bai, hau da zein mugimendu ematen diren batez ere bizkarrezurrean eta zer gertatzen den ondorioz bai diskoetan eta diskoan batez ere bai. Eta behin hau azaldu ostean azaltzen zen gainkarga honen ondorioz ematen diren ohiko lesioak. Esaterako, mialgiak, tendinitisak, hernia diskalak. Behin hauek komentatu ostean, hauek prebenitzeko erarik egokiena zelan zen azaltzen zen, eta horretarako ematen ziren pauta edo gomendio orokor batzuk. Hauek dira adibide batzuk esaterako, jarrera berean edo postura berean, denbora luzez ez egotea, ekintza edo aktibitate ezberdinen artean atxeden uneak hartzea, talde lanari ere garrantzia ematea, eta are gehiago Gorliz bezalako ospitale batean, ez? Askotan gainpisu izaten duten gaixoak izaten direlako, eta beraz talde lana garrantzitua izan daiteke, gainkarga hori nolabait elkar banatzeko edo egokiago banatzeko behintzat.
Eta behin gomendio orokorra hauek eman ostean, kurtsoa zentratzeko nolabait emate ziren pauta zehatzago batzuk, ez bakarrik lan jardueran erabiltzeko, baizik eta egunerokotasunean ere aplikatu beharko liratezkeenak, ez? Eta horrekin batera, gomendio bakoitzarekin batera egoki iruditu zitzaigun ere adibide bisuala jartzea errezagoa delako askotan barneratzea hori. Eta, hauek batzuk erakustaren, oinarri handitzea, estabilidadea handitzeko, eusterak orduan ere segurtasuna mantentzea, irudiek argi erakusten dute zein den eragokiena eta zein ez, bizkarra zuzen mantentzea, pisua lurretik altxatzerak orduan ere gorputzera hurbiltzea eta hankain indarraz baliatzea hauek igotzeko, gorputzaren inertziare aprobetxatzea, pisuak garraiatzeko edo transportatzeko. Eta, hemen hori esan bezala ez, egunerokotasunean izan ditzakegun edo egin ditzakegun jarrera edo ekintza ezberdinak aurkezten dira, zeintzu dauden era egoki batean eginda eta zeintzuk ez. Eta gero, hau dana teorian eman ostean, praktikara eraman genuen, eta talde ezberdinetan, ariketa txiki ezberdinak aurkezten edo plazaratzen genizkien, esaterako lurretik zelan altxatu gauzak esaten genien, edo zelan izango litzateken esertzeko erarik egokiena, edo nola makurtu, eta hori dana praktikan jartzen zen, eta hor ikusten ziren benetan non egiten diren benetazko utxuneak edo akatsak. Bigarren atala nolabait zentratzen zen lanpostuan egiten diren ekintzetan edo jarduretan, hau da, gaixoari begira, gaixoa mobilizatzerako orduan edo transferentziak egiterako orduan, zelan egin beharko liratezkeen erarik egokienean. Orduan, adibide bakoitzarekin bideo bat jartzen genuen eta ostean lantaldean jartzen genuen aman komunean eta hori praktikara eramaten genuen. Azkenan hori ikusten delako benetan non egiten diren utxuneak eta interesatzen zitzaiguna zan ere lankideen artean nolabait zuzenketak egitea edo bestera batera ere zelan egin daitekeen saltzea. Azkenean gu ez gaudelako eurekin lan orduetan, euren artean ere laguntzeko eta zuzentzeko. Eta azkenengo behin bigarren atala bukatu ostean, hirugarren blokea zan bai indarra eta bai malgutasuna lantzeko ariketak egitea. Jarduna den bukaera, inkarga horiek nolabait murrizteko edo gutxiagotzeko. Eta, azkenik, komentatzea, bi hilabetean zehar egindako kurtso izan zala, 10 kurtso ezberdin egin ziren, eta bakoitza 5 orduko iraupenekoa, eta guztira 57 osasun-langile parte hartu zuten. Kurtso bakoitzaren bukaeran, asebetetze galdeketa bat pasatu genuen, eta ateratako emaitza bataz bestekoa izan da 10-etik 8,9-koa. Beraz, osasun-langileak nahiko pozik gelditu ziren kurtso honekin, eta askok ere komentatzen ziguten gomendagarria izango litzatekela urtero egitea, kontzeptua nolabait hobeto barneratzeko eta ahaztutakoa berriro ikasteko. Eta beste bari, eskerrik asko. Bere hildotik beste ekide bat etorriko da, Irune Goikoetxea, eta hitz egingo dugu Bizkar eskolari buruz, gure mina menperatzen, hori da bere izenburua. Arratsaldeon, esan duen bezala Irune Goikoetxea naiz, Gorlizeko ospitalerako lan egiten duan fisioterapeuta bat, eta bertako lantalde baten izenean, Bizkar ezurreko min kronikoaren aurrean ematen dugun Bizkar eskola azaltzera natuz. Bizkarreko mina, gizakia labanketan ibiltzetik bihanketa ibiltzera pasazeneko prozesua bezain zarra da. Ez da, azkenean, prozesu honek abantai asko eman zizkigun arren, gorputzak egokitzapen batzuka eduki behar izan ditu, eta bizkarrezurra gure gorputzaren zutabe nagusi bihurtu da, eta horrek
azkenean gure bizkarresunan, batez bizkarresur basuan presio asko jasatea ekarri du. Orduen, presio honen ondorioz, bizkarresurreko minak areagotu da, eta guk edukitzen dituen kaltegarria diren jarrerak eta ohitura desegokiak gehitzen badizkiogu, presio gehiago handituko da, eta bizkarreko mina agertzeko aukera handiagoak izango ditugu. Gure gizartean, 25 urtetik orakoen artean, 80%ak bizkarreko mina izan du noizbait, edo izango du, ez? Baina 80% hortatik 2 bakarrik tratamendu kirurgikoa behar du. Beraz, gehiengo bat geratzen zaigu, beste baliabide bat edo beste tresna batzuk eman behar dizkiogunak, ez? Eta normalean ematen diren tratamenduak, botikak, elektroterapia, masoterapia eta beste hainbat izaten dira, baina uste dugu bizkarrezkorra garrantzitsua dela ere bai, ze bizkarrezkorrarekin lortzen duguna norberak bere osasunaz arduratzea, autozainketa bat egitea, eta osakidetzan kronikotasuna aurrean hain garrantzitsua den paziente aktibo bihurtzea, ez da, pazienteak. Gure helburuak, 4 helburu nagusi jarri ditugu, bizkarrezkorrarekin ditugunak, lehenengoa minaren ezagutza izango litzateke. Eskola agertzen den paziente askok ez dakite mina duten lekuan zer dagoen ere, edo zerke mina ematen dien ere. Orduan, anatomia pizka bat azaltzen diegu, biomekanika zerbait, behintzat jakin izaten zerke egiten dien min, da zer egiten dutelako egiten den min, ez? Eta, bigarren helburu hori da, ez? Min horren etiologia edo kausalitatearen ezagutza, zerk, arrazoi asko egon aldi da, baina min mekanikoa zer sort dezakeen edo zerkekarri aldien azaltzen dugu, eta beste patologia batzuk ere azaltzen ditugu. Laugarren helburu bezala prebentzioa daukagu. Prebentzioan nahi duguna da, pazientea bere bizkarrezurra babesten ikas dezala, eta bere gain utzi dezala ardura pizka bat. Eta autozainketa laugarren helburua prebentzioarekin batuta dator, azkenan autozainketan nahi duguna da, kontzientziatu daitezela, beraien osasuna, beraien ardurere badela, ez. Metodoa. Gure eskola hau, Back School Suedian hasi sortu zen metodo baten oinarrituta dago. Metodo hau fisioterapeuta batek hasi zuen, ikusi zuelako beregana etortzen ziren paziente askok errepikatu egiten zutela kontsulta eta zer egin behar zela, ez? Orduan, klase batzuk ematen hasi zen, bai teoria eta praktika sartzen zituena, ariketak erabiliz, eta ikusi zen gero arrakasta handia izan zuela, eta batez ere abstesio laborala asko jaitsi zela. Orduan, oso fama ezaguna egin zen, da beste herrialde batzuetara edatu zen, ez? Metodo honetan guk 4 saio kolektibo ematen ditugu, astean behin ematen dira, eta ordu betekoak izaten dira. Saio bakoitzak 30 minutuko teoria klase bat dauka, horretarako egitu dagoen gela bat daukagu, proiektorearekin, ordenagailuarekin eta abarrekin, eta gero ondoan dagoen beste gela bat, beste 30 minutu praktikak ematen direna, ez? Hemen ariketak egiten duguz, eta dekogu estriaz beteriko gela bat, eta izpilua ditugu, ez? Guk ariketak azaltzen dugu mitartean, da zuzetzen goazen mitartean, bere ere kontzintzatu daitezen nola egiten diren ariketak hauek. Saio hauek normalean 4 pertsoneko saioak izaten dira. Hemen mediko errehabilitadorak aukeratzen ditu, egokienak direnak, eta gu saiatzen gara adin gutxo gara berekoak izan daitezela, erritmo antzeko eraman izateko klase batean, ez? Lehenengo saioan, izan dugun bezala, teoria pixka ematen dugu bizkarresuren anatomia, eta bere jakin esaten, ezagutu ezaten bere mina zein den, edo zer sortzen diren, ez? Eta bigarren ordu erdi horretan, praktiketan, bizkarrezurreko minerako ariketa orokorrak ematen dira. Paziente asko, igual jagorlizera etorrita daude, bizkarreko minaren tratamendua hartzera, ez? Tratamendu honetan bai ariketak ematen dira, bai gerilekua, fangoak eta alako gauza, eta ariketa askok ja ezagutzen dituzte, baina errepasu bat bezala ematen ditugu. Bigarren saioan, aurreko saioan emandakoaren errepasu bat egiten dugu, eta jarrera, garazik azaldu duen antzean, berak langilei, pazientei, ez da jarrera higienea saltzen diogu ariketekin, da adibideekin bebai, ikusten den bezala. Eta praktikan lehen saioko ariketan errepasoa, gutxitan zaginetan badakizkite aurretik, eta jarrera higienea zuzendetako ariketak praktikatzen dugu bertan. Hirugarren saioa, hirugarren astean dena, hemen samari buruz izaten da. Hemen samari erabilera egokia eta bere zergatia, ez? Nola erabili behar dugun, hemen adibide pila bat ditugu argazkiak aterata, ez? Normalean zoritxarz gehiengoak egiten dugun bezala, eta nola egin beharko litzateken, ez? Ariketa bakoitza. Hemen esaltzen dugu pizka bat, sama bat erabiltzen dugunean, gure hornoetan edo
dizka horretan izlako presioa jasaten dugun, ez? Adibidez, eserita bazaude, 70 kiloko pertsona batengan, eserita L3, L4 adibidez, eserita 140 kiloko presio bat egongo zan, ez? Baina eserita eta sama bat altzatzen dugu 20 kilokoa ja ia 300 eralduko zan, ez? Orduan, sama hori ulertu dezaten, jaitik ondo erabili behar dugun, da nola erabili, dibideak jatzen dugu olako pila bat irudi. Eta laugarren saioa eta azkena izango ditzatekena, hemen gure eguneroko bizitzan egiten ditugun ariketak, egiten duzun beharren higiene aholkuak ematen duguz, hemen sartzen dugu etxean egiten diren lanak, etxez kanpo lan egiten duenan kasuan bere lanean egoten dana, eta bai kirolean egiten direnak. Kirolean ere jarrera ezagoki asko ikusten dugu. Laugarren saioan azken praktikan egiten duguna ariketa guztien errepasoa eta zalantzak, ez? Azkenean, lau klase hauetan zalantzak edo azkenean bakoitza bere kasuan edo bere lanean, kirolean dituen duda galtzen dizkigu eta argitzen zaiatzen da. Eta hemen azkenengo saioan bai ematen dugu txosten bat, azkenean hemen hilabete honetan hona datoz, baina gero astu egite zaizkia gauz asko, orduan hemen eman dugu zen ariketak eta teoria purtsu bat eta txosten batekin etxera ematen zute, dudak baituzte edo begiratu ahal izateko. Emaitza. Eskola bat ematen zen, baina eskolak duen eragina aztertu barik zegoen. Orduan, 2015 urtean, ordura arte emandako 350 bizkal eskola saioetako 80 paziente aukeratu ziren. Eskola honetan ikasi zutena praktikatuz, urte betera edo berriz beraien mina eta aztertu zen. Eta ikusi genuena da, mina gutxitu eta desagertze daño edo heldaitekela egiaztatu dela, ez? Azkenean, beraik kontrolatu aldutela, mina kargatzen hasten denean, ariketa batzuk eginez, edo ikasi dutenaren bidez, kontrol bat eduki aldutela. Eta horrela medikura gutxiago etorriko direla. Ondorioak, azkenean ondorioetan ikusi duguna da, helburuak gutxi gora betetzen direla, ez? Gure helburua da, batez prebentzio eta autozainketan pazientziak kontzientzia bat hartzea, bere ardura dela, bere gorputza ere bai, ez bakarrik osasunan lan egiten dugunena, eta mina ezagututa kontrolatzeko baliabide berri bat eman diegula. Eta, hau da, gitxi gora bera Gorlizeko ospitalean bizkarreko minean ematen dugun eskola, espero dugu egiten bat iruditu izana, eta eskerrik asko. Mila esker Irune, galerik badago? Garrantzitsua iruditzen zaizu lehenengo aldiz joatea agian rehabilitazioa eta gero fisio sesio batzuk eta Bizkar eskola hortara joatea, ala lehenengo arreta mailan egin daiteken gauza bat. Nik uste dut eskola guztientzako egokia izango zela, bakarrik guk kronikotasun baten aurrean ematen dugula, baina nik uste dut bai, denentzako egokia izango litzatekela, ez dago, bai, lehen emanako zinukete zuek ere bai. Beste galderarik? Gu unibertsitatean Bizkaiko pila bat daukagu, baina ez dugu Gorlizeko eskolarik jaso inoiz. Eskatuko dugu errektoreari, bale? Gure bat zuegu prez gauz. Bale, mila esker. Bueno, honen bestez, ahozko saioak bukatu ditugu.